Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Ongi etorri. Eskerrik asko. Ze moduz? Ba oso ondo, gustora hemen egotiaz. Bueno, eta zein da gaurko gonbidatua? Ni aurkeztu behar naiz, ezta? Bueno, nik Amaia Jackson naiz, Zarauztarra naiz, eta, ustet gaur hemen nahola ere bai, nire sustraiak Tanzanian daudelako ere bai, orduan, itxura afroadakan Zarauztar bat naiz, irakaslea naiz, eta gaur zuen gonbidatua. Oso ondo, normalian atzera botatzen dugu, ez da, mama du, eta, neko ginuan beha, dara urte batzuk zarautzen, Amaia, 5, 8, 10 urtekin, ze oroitzapen dituzu zure haurtzarotik zarautzen? Egia esan oso oroitzapen hona dazkat. Haurtzaroa izan zen oso etapa polita, Zarautzen jaio naiz, betianik Zarautzen bizi izan naiz, nire familia zarauztarrakin, eta, herri txiki bada, itxasua dakau, mendia dakau, eta, txikitan oroitzapen guztiak egia esan, gehienak behintzat irrifarre bat ateatzei ez, lagun artean, familia artean, eta, oroitzapen honak haurtzarokoak egia esan. Zuk zehuztu, zu oine gaur egungo aurra arrazilizatuek, lehen baino erreza, bero zaila badukate gaur egun? Ez dakit zer esan, askotan ematen du igual, gehiago izan da, errexo bezala izango ala. Baina, pentsatzen jartzen badin naiz, igual ez da horrela. Nik usteet, nire garaian, bi aur ginen beltzak, nik bestiakin ez nun harreman euki ez nun ikusten, ez dakit, batoki ezberdinetan ibiliko ginen, ja ez da Zarautzen bizi, eta nine hon, ez da. Eta nik usteet, bakarra izatian ebain ere inguruan, beste goxotasun batekin jasotzei zuela. Ez, eta iruditzen zait igual asko izan da, jendeak bai beste jarrera badakala, ez? Orduan, igual zure identitatea sortzeko eta referente gehiago dazkazu eta alde hortatikan igual balio izu, baina igual ez da engoxua jendean jarrera, ez dakit, ni pentsatzen dut, Zube ama txurixa aukido zu ez, horrek uste zube, zentzu horretan gizartean onarpen horretan lagundu dotzula? Dudi gabe. Nik usteet, azkenian, ni Zarautzen jaio naiz, nera ma Zarauztarra da, nera aiton amonak Zarautzen, nera amonango baserri batekoa da, eta orduan nintzen, begon alaba. Eta nik uste horreke bai asko laguntzen dula jendiak onarpen hortan, ez? Eta jendiak igual ez eukitzen juizio batzuk, edo auguria da, etxekua da, Zarauztarra da, euskalduna da, ez? Nik uste familia kanpotik etorri danean, eta denak kanpotik etorri danean, eta igual hizkuntza ez dakitenean, igual beste ohitura batzu dazkatenean, jendiai horrek, ez dakit nola zan, retxazo gehiago edo beldur gehiago sortzarazten dizkiola, ez? Ez dula zertan izan behar, baina, nik uste ama euskalduna izatiak, bidea erraztu itela asko. Amaia, zer, Tanzania, ezagatu Tanzania, juza oporretan, zure alaba daukazu, semea eta alaba. Semea alaba. Eta? Baina egia da, ama izan naizenetikan ez naizela bueltatu. Ni Tanzanian egon naiz, 3 aldiz, 3 bida egin ditut, nire amonakin, bertako amonakin, baina ama izan naizenetikan ez naiz bueltatu. Eta guain nire semiak, esateita ama nizkungo gara Tanzania, benetan gogo asko daka, eta gure urrongo proiektua bada Tanzania jutia. Baina nik txikitatikan, egia da nire amak beti, nire sustraiak nuntzeuden, Zarozkoa izan da hori parianekan. Eta hori etzian kontatu behar. Baina beretzako basan oso garrantzitsua nire bai arro sentitzean nire Tanzaniako sustraiakin. Orduan, asko itzeitezian Tanzania, ez dakize. Baina aldi berian, etzin usten juten. Nega, bagoazen da ez, bere bildurraz eskan ere bai, behaketzun ezagutzen. Eta orduan, 18 urten eskanean, nera monakin itzein hon, eta zen ama Tanzania, eta ez Amaia, eta nea berra, ja, amonakin itzein dut, eta ja, heldua naiz, eta juringo naiz. Eta niretzako bidai hori izan zen oso berezia, zeban ezagutu nun, nire familiko jende asko ezagutu nun, nire lehengusinak ezagutu nitun, beraiekin
bueno, gauza asko antzekoan eskan, eta izan zen, pixkat nire nortasuna eta nire identitatean ulertzeko faltaitza eskian klabe batzuk bezala, bidai horretan deskubritu nituen, eta ez zait inoiz astuko inun aurrenengo bidaia, etorri nintzen esaten eramai, eske Tanzaniakoa, eske banaiz. Osa, niretzako izan zen, hori, ni ezagutzeko bide bat, bai, nire burua hobeto ulertzeko, edo, bueno, bai. Eta ze hizkuntza defendeuta? Bueno, han suahilira hitz egiten dute. Suahilia, hori da, bai. Bueno, neraitan hizkuntza zen kijaia. Eta gero Tanzanian hitz egiten dute denak ulertzeko suahiliera. Eta nik, claro, nola neraita ez zan hemen honerekin, ez dut hitz egiten. Baina, bigarrengo hizkuntza inglesa da. Orduan inglesakin moldatzen naiz, eta, bueno, inglesez hitz egiten nun, familiakin, bertakoakin, eta gero anseoso ikasi nun, baina oso gutxi. Oso gutxi. Egia esan, hori pendiente beti aukietez, suahilira ikasteko, maixu bat lortu nun zarautzen, hasi zitzaidan erakusten, gero juntzan beste nun baita bizitzea. Baina, bueno, nik, gomendatzen dut, zure sustraietara bidai horitia, beharrezkoa, ez dakit, kasu eukitzea bizitza bat, bai, super zoriontxua eta beteta sentitu ingabez, baina nik uste iten baldin baezu, beti ekarreko izula zerbait positiboa. Bai. Claro, hemen jaio da, gaina zogoze sentitzen duteke han beba edauka parte, ez? Gure semia alaba bestela, ez? Hori da, bai. Oguten lamina esan da hori, aita, zurekin bakarik noia Senegalera, ez? Zake, bueno, ondo loia, ez, poliki, bueno, barakizen amengoa da, baina bebai dauka zure antepasa bebai. Bai, eta garrantzitsua da, ez, era seme alaba oso kontziente dira, ez, hemen Afrikaren bueltan daren aurre iritzi horietaz, ez, eta gero entzuten baten batzaten, hori zasekula egonan, ez daki, ez da bezagutzen zer dan Senegal, ez, ero behin musikala bat ikusi Afrika ditzen zara, eta, bueno, bakarriko ialak dia anguak da biztenak itxen ez dauka zer ikusirik Afrikakin, ez orduan, nik uste importantia dela, bueno, Afrika oso ondixa da, eta oso anitza, ez, baina, bueno, era, hori, daren topikoietatik, aldentzen dira beste, zaskenean bizibozu, ez, hori da. Zure jatorrixa bizibozu bertan egon basa, baina daukazu beste segurtasun bat baita, ez, identidade indartsua guaro ere ikitzeko oso garrantzitsua da, bai. Eta pensamen duzu, egun baten ea voltak han bizitza beti, Hombre, hamen nahi guazo agilera ikasi garko nuke. Hamen guaza, baina, bueno. Bai, segila esan, ni 18 urtekin junitzanean, esaten hon, urte bete torriko naiz. Baina gero, mengo bizitzan, bueltatzea, eta que universidadia, ez dakize lanian, aztezea, bueno, ez detin. Baina ilusio hori eukin nun, gaztea guan itzanean. Oain ja, ez dakit, igual jubilatzen. Ez dakit. Bueno, momentuz, familia eramateten, eta beraieke bai basagutzen duten. Claro, bizi desberdina da, han lasaia da gozak, eta hemen da korika egunero. Bai, oso desberdin. Oso desberdin. Bueno, Amaia Jackson, nik lehenko ikusio zurea behizena, nik pentsatzen doia Jackson 5, hola, ia eta dana bonetan antzadoko zu eta hori, baina, zu ze sentitzen duzu gaur egun zu euskalduna zak, o euskaldun berri, o zerako sentitzen duzu? Nik eguneko euskalduna naiz. Ni euskalduna naiz, zaraustarra naiz, gainea ni hasi naizen familiare bai, euskalduna dia, orduan ni ez baldin naiz izpilu batean behiratzen, edo ez baitut ikusten jendian jarrerak, nahi ikustenean hile honekin edo dena delakoakin nien naiz konturatzen, ni ere bai arrazelizatua naizenik. Orduan, ni naiz eguneko euskalduna, baina nire jatorri Tanzaniarrakin oso harro sentitzen naiz. Eta hori ez dut inoiz ukatu nahi izan, eta ez dut inoiz ukatuko. Euskalduna naiz, baina Tanzaniako ere bai naiz. Eta, amarekin aziza eta aitarekin harreman hori auki dozu, ero? Ez que nera aita istripu batean hiltzan, nera ama orduan zehola. Nik ez nun ezagutu. Orduan,
ez dut euki harremanekan. Osa, nik gero familiakin bai mantendu dut harremana, baina behin ja hasi nitzanean, zen ere familiakin bai inglesez hitz egiten deu, eta garai hortan, nik ikasi arte inglesa, algenun aiten genuen, baina gauza gutxi. Claro, eta baina ez pentsatzen ez, oindala 42 urtez, basura mantzat bikote beltz bat aukitziak, zarot moduko herri, txiki, ez dakidan txiki, esan duzulen txiki, baina ertain baten, hori beberantzat, badago liburu bat, ez, Lucia Bomiok sortu da bena, ez, Las que se atrevieron, karo, garai haietan zura marentzat be izango zan. Bai, gaina liburu hori nera mai oparitu nion. Eta gero Lucia ezagutu dugu, eta, hor dokumental bat iten nahi da, eta justu nera ma parte hartzen du ere bai. Bai. Nera matan eraita Kadizen bizi zian, etzian zarautzen bizi. De hecho, nera itak zarautzetzun ezagutu. Nera ma Kadizea juntzan, eta ezagutuzun eraita, eta berain arteko romantzea, han bizi izan zuten. Eta, pentsa, gaur egun 2025 urtean, zuek ere baizazte bikote anitz bat, eta pentsatzen dut, harridura, sorpresa eragiten dugu, bai. Bai, ez? Eta gaur egun, normaleagoa da, edo gehiago ikusten da, oindala 42 urte, neramak gauza asko entzun zitun. Osea, jendeak etzun ulertzen, baina zeitezu beltz batekin, baina zitxuripia dazkazu hemen, zeba aukeratu ezu pertsona hau. Ez, osea, eta, nera itake bai arrazakeria esente jasozun, eta, basaiatu zian hori salatzen, etzieten kaso ikaniten, bai gogorra izan zan. Baina nerama da pertsona bat oso indartsua, oso gerrera zerbait argi baldin badaka etzaio inporta esate joen, eta asko maite zian, eta neramak ez dakit, olatu guztian kontraitezun, eta aurrea jarraitu du beti. Zerbait argi dakanean, ez du da ikiten. Ondo, historia pixka tristia be bai, ez azkenean, justa orduan zegoela be hiltzia. Bai, eta gero bere kezkazan esatezun, bea bakarrekan geratu zan, eta zantzon zarautzean noa, gurasoan etxea, ez? Azkenean gazte-gaztia zan, aurduntzeon, eta Kadizen etzekan inor, nera itailtzanean, bakarrik geratu zan. Eta orduan gurasoan etxea hueltatu zan, eta beak esatezun, nola hasiko dut ume beltz bat txurien mundu batian, ez? Nola ingoet, hori zan bere kezka haundilena. Normala, bai, gainera zertozun bezala beste garai bazan, ez? Eta gaur egun ondiokan guraso bezala zalantzak baldin baditugu, garai horretan eta bakarrik, ez? Bai. Baina, lehen esan dizuten bezala, beti nola aurre egiteun, aurre eintzun, eta egia zan, nerama oso praktika da, eta nik ez ditut euki herrian bertan episodio arrazista asko zaganetzan, tipikoa esatean da, baina ez lukela tipikoa izango, zurekin kongito, eta, igual pertsona batzuko lanirekin sartu izan dia, ez? Ja, handiagoa izan nahi zenean, baina txikitatikan ere lagun inguruan, beraien familiekin, eskolan, ez tetarazoikan euki. Baina, jun izan baldin manez negarrez, norbaitek zerbait esan ditelako, egia esan, eramak eman dizkiten adolkoak beti izan dia, oso onak niretzako. Ondo eraman detzentzu hortatikan, eraman aldetikan babesa handia sentitu dut. Bai, ez pixuak askotan zaten da, eumekeria dia, ez, baina ez, arrasakeria da, ez, eta horri behintzet jaso eta entzuna sentitziak be. Bai, eta gero hor nahi dut azpimarratu, askotan esate zurekin sartzezian beltza seinalako kongito, baina beste batekin igual, betaurrekoa dazkalako, edo beste batekin altua dalako. Eta azkenean beti aurkitzen dute zerbaitek, zerrekin sartu, ez? Baina, negitzait berdina iruditzen. Zer, azkenean betaurrekoa dazkanak, betaurrekoak entzia dazka, edo, altua danak argi dago, ezin dula, bajo izan, baina beraiei gauza horiek ez diate bizitza limitatzen. Osea, azkenean esaten degunean arrazakeria strukturala dela, guk, gure fizikoagatikan, gure itxuragatikan, gure azalan koloriagatikan, toki batzutan limitazio batzuk dazkagu. Eta, altua izateagatikan, etzaizu hori gertatuko, edo betaurrekoak eramateagatikan etzaizu hori gertatuko, eta jendeak ez ditukiko aurre iritzi batzuk zurekiko horregatikan, baina gure itxurakin bai gertatzen zaigu orduan oso gauza ezberdina dira. Bai, beste dimentsio baten
eragiten dau, ez? Ez atoz, mesela nila bonala berandu hau, nestazuk aurrutzaro hori babestuta sentitu ez, txara usteko testu ingurutik kanpoia horre errealitatekin topo itxen dozu, ez? Claro. Eta, bueno, gorbe gero badare, igual, zu beltzasa, baina igual beltz argiagoa, ordan horbe badare gero, zaten da, bez, askotan kolorian iluntasunan arabera horre arrasakeri, ez dakitzela esan, era gogorrauan ero bizitzen dela, ez? Ero aurreritzi xeak potentiagoa diela, ero... Hori da. Nik liburu bat irakurri nun, ¿por qué no hablo de racismo con blancos? Eta horrezatezun, azalan koloria gero eta ilunagoa izan, pertsona horrek sentitzen duen estresa gero eta hundiagoa da. Eta nahi gaina askotan esan die, piropo moduan, ez da jo, baina zu beltza izateko oso kolore polita da kasu. Eta zein da beltza izateko kolore zatarra. Osa, badago kolore zatarrik? Bai. Ero rasgo suabiagoa duzkazu, gainer dutzu beltza izateko, gainer hori ez, ja bakarrik salixan planteamendua, piropo eran nahi dutzu esan, baina benetan be... Ja. Bai, baina zu, hori, beltza baina... ezakizela esan, ero ez duzu beltza ematen, hori bentzuten da, garo, euskaldun bizitza bat eramaten duzulako, esaldi horrek ez daun karga dauke, eta nik uste esaten da benak ez dauka kontzientzia... Ez daka, eta pentsatzen dago gaina zerbait aidan esaten oso positiboa zuretzako, eta nik igual gazte honitzanean, ez nion garrantzirik ematen, guandikan, razismoa eta gauza horiek ez nitunean hainbeste bizio, ez nitzan hain konstiente, edo, beste gauzatutan pentsatzen neon. Baina gaur egun egia esan, olako gauzak esate eskienean, ezin dut isirik angeatu eta, normalen esatet, eta, baldago kolore zatarrik beltza izateko, zetono da zatarra dana edo. Eta ez dut esaten txarrea eta askotan kostatu iten da ez, olako gauzak esatia edo olako gauzak salatzia zeba. Ni olako zerbait esan berretenean gaizki sentitzen naiz, baina askotan irutzait beste pertsonak ez dala konturatu. Eta igual, behin esatia nahikoa dala berriro ez errepikatzeko. Birplanteatzeko beran buruan, ez? Galdera bai. Hori da. Orduan, garrantzitsua irutzen zait, errespetu guztiakin, esatia, esan desun hau, igual, ez da egokiena. Ez dizberdina da, igual lehen, gaur egun dago jente razarizago asko, ez? Eri guztiei, Euskal Herrian baitia, que ni gustaru jentean dago pintzartzen dira beste manera berdinak. Eta biharrezkoa dela, ez? Gero, nik mamaduke komentatzen neban, ez? Lehen beti izaten notzan, zinta izan, etxeko txuriena eta antiarrazistena izatia, ez? Arduan zua zibiza, pixkatxo bat hortan behazten, ez? Pertsona beltzak izatia ez dauna izan antiarrazista zarenik, ez? Orduan, igual, zure bilbide askotan komentatu, ez? Gogor bat, Libian, eta orduan arrasekeria beste zerbait gogorrarekin lotzen zeban, ez? Baina pixkanaka zu behuen hor kontura ez, gizarte arrastera batian nago, ez? Eta zube amaia ze momentutan, zazen, ostra, noiz zabaldu jatzun begixak, ero... Nik usteet, esan dizueten bezala hortzaroan, inozentzi hortatikan, bai zuria, bai zure lagunena, ondo zaude. Baina gero, heltzen jutezean enean, beste pertsonak, leheno esan dizutera, beste pertsonakin konturatzea, ni desberdina da naiz, o desberdin ikusten naute, edo desberdin tratatzen naute, ez? Azkenean, bestiak sentiarazte izue hori. Eta, ni konturatu nintzen, irutzain nera bezaroan edo horrela, baina esan desun bezala, ez nintzen ere aktivista, antiarrazista, edo, igual entzuten ditun gauzak, baina isilduten nintzen. Ni lasai nao, ni ondo nao, eta isilduten nintzen. Baina, gero egia da, sare sozialetan ere jarraitzen detela jende asko, Lucia Bombio, edo Desire Bela, edo, ez dakit, hija emigrantes honen zaitatea bere izena, Moja, eta, esatezu eske egia da, irakurtzen dituten gauzak eta daskaten konteniduakin pila bat empatizatzet, zeba bizituten gauza dia, edo ikuste dituten gauza dia, eta esatet, eske hau ez baldin badegu salatzen, okerreago jungoa, ez? Eta ez gaudin horrei favoria iten ordun. Gero bai Ferminekin ununian blakiz beltza horreke bai emantzian kriston indarra esateko injustizia baten aurrian ezin gaixirikan gelditu, ez? Zerbait inbeharra dago.
Eta orduan, heldutasunean nik uste, gehiago torri zaitela indar hori, nik uste, adin badakat eta beste seguridade badakat, eta, bueno, guain, pentsatzen esatet, gustatzen bada ondo, eta ez baldin bada gustatzen, bueno, bada nahi ezin zaio gustatu, ez da, bate pentsatzen duna. Gero bizitzan, hainbat rol bizitzen ditugu, ez da, zuri beteko jatzu izatia haurtxuri batzun ama beltza, ez? Eta horbe baukazu anekdotaren batzuk ero, ez? Bai. Noski, ze gertatzea, claro, jendezko pentsatzeu, gaur egun ez dago arrazakeria, baina hori denoko gauza bia. Beraik nola ez duten bizi, ez dia konstiente. Ez, askotan pentsatzea lako arrazakeria dela, insultatzen baizue, edo jotzen baldin baizue. Eta nola hori ez dan ikusten, adibidez, nerekiko, zateu, amaiak ez du arrazakeria bizi. Baina esan desu meselanik bi ume txuri dazkat. Eta ni adibidez, naiz oporreta lagun batekin da bere semiakin, txuriak ere bai, eta ginean toki batian nola nahiko pijito bezala, eta nire lagunai galdetu, zetorri zean, eskamiakin? Zaintzaile bezala, bai. Hori da, zaintzaileakin, zetorri zean internakin, zeba ez, zeba izan behar nik, no? Orduan, ja ikusten duten, nire zela pertsona grazerizatu bat, eta nik izan behar dut, pues, zaintzailea. Nire umiagatik bai askotan galdetu dira, ume hauek zaintzen dituzu? Bueno, egun baten nire alaba kriston kasketa rapatuzun, eta ginean zarautzen malekoian, eta nik nahi nun etxearaman besotan, eta behaz egon astintzen, kasketa batekin zon da, astintzen da, emakumea gerturatu zen, eta galdetu zion erderaz. Zura matxo nun dago? Eta, baketzuen erantzun, kasketa batekin zon da, zenionez, barkatu beran mani naiz. Eta nahi itzean ez tarpegira baituta berriro, miain zura manun dago? Eta zanion aberrontxe izan dizut, bera mani naiz. Eta hor inguruan beste seme badakat, hau bezain txuria, zer gertatzea? Orduan bai, ukidituta anekdota fuertea da, Eta hori emakume batekin gertu jatzen, baina igual, inkluso ertzain batekin gerta igual, za? Claro, hori da, eta claro, ikusten baldin baue, beste lagun batei hori itzaio gertatuko, ulertzen, eta nahi gertatzen zait, eta ze bada, nire itxuragatik, orduan, horrela arrasakeria badago. Bueno. Bueno, Amaia, zu irakaslia zak, eta, ez dakite, igual zure eskolak, ez dakite, igual dago jente errazeriza o lauko gauzak, zu ze aldatuko duzue gaur egun tema hori? Gila da eskolan, nigaina eskola publikoetan nago, eta gero eta, niztasuna gero eta hundiagoa da. Eta iruditze zait irakasle bezala, ez gaudela, ez dugu jaso formakuntza bat, ez gaude prest. Ez irakasle bakoitza juten geha gure gehienetan borondate honenakin, eta, bakoitza lantzen du aldun bezala, ez? Baina egia da ez dakagula formakuntza bat. Eta askotan esaten dugu bezala, igual baloreak lantzeko, danoak igu, balorean jarri anistasuna, baina gero gatazken aurrean eta horrela, ez dakigu nola jokatu, ez dakigu nola esplikatu, ez dakigu zerrin behar dugun. Orduan, garrantzitsua iruditze zait, irakasleak, baina irakasleak betxela esango nuke gizarteak. Formakuntza, antiarrazista bat jasotzia, gizarteak gero hortan itzagoa da, gero hortan itzagoa izango da, eta denok nahi dugu guztua bizi. Orduan, gure aldetik ane bai, nirutzeit, jarri behar dugula. Ez askotan, zeiten dugu, etortzean jende horrengan jarri pixu guztia, ez? Ez hauek ez integratzen, beraien artean juntatzia eta hemengoakin ez dute zer jakin nahi. Eta integrazioa zitzeiten dugu, demora guzti beraiek gauzak exigitzen bezala, baina gero ez da konturatzen, zuk integratzeko ere bai, zure eskubide batzuk bermatuta egon behar dute. Eta askotan eskubide horiek ez daude bermatuta. Eta diskurtso hori ez dakau, horrek ez gaitu kezkatzen. Orduan, zuk pertsona batei, bere ongizaterako beharrezko dazkan gauzanak baldin badazka, horiek lortzen laguntzen baldin bai oso, lan duin bat, etxe bizitza bat, orduan, Jesus, integratzeko, euskara ikasteko denbora gehiago ukiko. Baina, zuk baldin badakazu, pertsona bat, esplotatuta, malau ordu lanian, kontrato gabe, ez dakize, noiz gongoa parkea, noiz integratukoa, noiz, ez? Eta gero, guk ere gonbidatzea ditugu, horre ongo geha, ez dakit. Askotan pixu guztia jartzen dugu, etortzen den jende horrengan, baina guk ere, badakago gure erantzunkizuna edo... Eta nik uste irakaslea gazen aldetik
ardura handia daukagula, ez? Eta tristia da, ez? Baina ikusten duzu aurreiritzi asko darela, ero igual guk zaintza, ez? Ulertzen dugun bezala, igual beste familia batek ulertzen daren bezala, ero aldaben bezala, ze karo, gu daukagun familia sarea, ero laguntza sarea, ez da pertsona migrante batea dukan sarea, ez? Horrek eragina dauka. Orduan horre arazo potentiak ari dira izaten, eta gero be aurroriekiko daren espektatibak. Bestean lagun batekin hitz egiten eman, eta esatez ostan, lankide batek indako komentario bat heldu jakola beraiez, esatez ebala, hasta que irakurriko zeban, ez? Ero ze iturritara joko zeban, baina demostratu zegoela pertsona beltzek, txurisek baino genetikoki gaitasun gutxi hau, ero kognitiboki utxune geixo duken pertsona diela, eta hori, ez da egisa, ez? Eta hori eskola testuinguru baten adieraztia hola, iruditzen gatoz arriskutsua, azkenean ze espektatiba ukiko zu ikasle horrekiko, ze sare transmititzen ikasle hori, zuk ez bozu berangan sinisten, zere sinisteko beran buruan. Orduan nik uste dela zehose urgentzia askua, aurrekoan egon ginen ikastaro bat emamauta biso, eta politikari batzuk zerren hon. Orduan, espero doterak be kontzientzia ukitziaz askotan, kulturartekotasun, hitz polit horretan gelditzen ga, ez, dala guztion ezaugarri kulturala kontuan hartu, partekatu, baina azkenean eskubide urraketez gadez berbetan, ez? Eta horren kontzientzia ez badago, ez dugu, kulturartekotasunakin utxun horrek ez ditugu beteko. Orduan arratago, joan behar gara, eta nik uste hori, eskoletan ez dago kontzientzia hori, eta pixu asko dauka, pertsona dauzkan aurreiritzi horrek, importantzia asko dauka, ze hori, umian gandauka eragina, ez? Eta horre, nik uste dut, ibilbide luzia daukagula aurretik, espero dut politikarisek horren kontzientzia hartzia, eta beste politika batzuk. Adibidez aurrekoan egon nintzen mai inguru baten, eta Kataluniatik etorri izan neska bat, eta berak esan zeban zala, ez dakit, bullying, aholkularitza, baina arrasakeri kasua zeren momentutan ikastetxera gerturatzen figura basan. Hor ja, hogei pauso aurrera du jazte, hemen ez dago figura hori. Juten basa bullying protokoluetara ez dago arrasakeria aipatzen da, baina ez dago beste hainbat kasutan ikasle transak, ez dago protokolo espezifikorik, ez da honek, esan duzun lehen bezala, merezi dau beste trataera bat ematea, beste kontzientzia bat egotea, orduan hezkuntzan badago hor ibilbidea itxeko. Falta da hori, anestazuna kultural, eta nik uste dut Europa oinakan ez da integrazen beste kultura. Espero duguna da, beste dana gure berdin funtzionatzia, gure berdin jokatzia, ez, eta askotan esaten da hori, ez da integratzen, elkar bizitza, baina, zagien aportu behar ditugu gure eskemak eta beste zerbait eraiki, ez, azkenean gurera txertatzen eba dugu, azken hori ez da benetako integrazio hori asimilazioa da, ez. Hori da, bai, ondo esplikatu duzu, Eli. Ados. Ondo, ez dakit, atzalde honetan ez dakit zen mezu nahiko zinun entzuliai transmititzia. Nik usteet, ni beti zaten dut, ereitza da maitasuna. Ez dakit, iruditzen zait, gure artean zaindun behar gehala, maitatun behar gehala, oso garrantzitsu iruditzen zait beste baten zapatetan jartzia. Ez, askotan iteitugu juizioak jakin gabe pertsona horrek ze bizidun, nundi datorren, zer bizidun gaur egun, eta juizioak itea oso horreixa da. Baina nik usteet esfortzu bat behar degula, pertsona horren zapatetan jarri, eta ulertzen nundik pasatzen nahi dan, eta maitasuna esaten dut, azkenian laguntzeko, beronduan egoteko, denon artian, ez dakit nola esan, nik usteet, gure etxekoak zaitzen ditugun bezala, gure bizilagunak, denon artean zaindu beharko gineateke. Sare erraldoi bat, ez? Sare erraldoi bat. Ez dakit, ni beti zatete, pertsonatekin juntatzen zanen nire aukera askazu, pertsona horrekin. Edo jutean bezala, etorri dan bezala jutia, edo
pixka bat okerrago jutia edo beto jutia. Osea, pixkat jendiakin, hori, atseginak izan, galdetu, eskatu, garrantzitsua iruditzen zait, elkar bizitza on bat eukitzeko, eta denontzako dalako positiboa, deno gustua bizitzeko. Azkenian bizitza hontan gaude, urte batzuk, eta gero juningo gea, guazen itea esperintziontatikan. Zerbait atsegina denontzako, ez? Dakitzu xe esan, maitasuna denok balago zer egin, ez? Hori da, denok elkarrekin balago zer egin. Balago zer egin, hori da pensamiento positiboa, ez? Gu gamen gare, oinaka, bueno, bagigu ez da posible egun bat beste aldatu gauzak, baina, bueno, zoru ja bidea dago hori, eta egun baten seguro petana kaldatuko dago, uste dut. A ber, hola da, bai. Hori espero dugu. Eskerrik asko, Maia. Eskerrik asko zuei, oso guztua naiz. Obren gorarte. Oso ondo.